Bideopost honetan, irrati zein telebistako informazio zerbitzuetan zenolako esaldiak egin behar diren azalduko dizuet. Lehenik eta behin esan dezagun, informazioa idazteko momentuan, pentsa dezagun ikusentzunezkoetarako dela, esaldiak laburrak izan behar direla, motzak, beraz, saiatu behar gara esaldiko rapilotxurik ez egiten. Esaldi laburrak eta egitura gramatikal xehea duten esaldiak nahiago ditugu, beraz esaldi osotuak, hau da elipsirik gabekoak, izan behar dira posiblea baldin bada, jakina, eta esfortzua egin behar dugu horretarako. Beraz, osotuak baldin badira, horrek esan nahi du, subjektua, osagarria eta aditza, hiru elementu horiek eduki behar dituztela, eta aditza esan egin behar dela. Beraz, ezin dugu esaldirik utzi aditzik gabe, eliptiko utzi, ezin dugu hori egin. Esaldi bakoitzean 18-20 hitz egon behar dira, gehienez. Gehienez, beraz horretara jo behar dugu, eta 18-20 hitzetik gorako esaldiak albo batera utzi behar ditugu, lagatu egin behar. Beste alde, esaldiaren barruan doazen hitzak xeheak edo xumeak izan behar dira, jakina, ulergarriagoak izan behar direlako. Gure araurik garrantzitsuena horixe da, hau da, ahalik eta ulergarrien egin behar ditugu esaldi guztiak. Hitz teknikoak ere albo batera utzi behar ditugu, jakina. Askoz hobeto geratzen da esaldia baldin eta perifrasi baten bidez kontzeptu bat oso teknikoa dena azaltzen badugu. Horretarako jakina entziklopediara jo behar, ondo kontsultatu edo kanpotik pertsona bat ekarri estudioetara elkarrizketatzeko, baina kontua da esan bezala hitz teknikorik ez esatea. Esaldi laburrak, 18 hitzetik gorakoak albo batera utzi behar ditugu, eta hitz xeheak edo xumeak erabili behar ditugu. Beste alde batetik, oso importantea da, kontutan edukitzea zenolako irratia, non dagoen irrati hori, non dagoen telebista hori, ze horren arabera, seguraski erabiliko dugu euskara mota bat edo beste. Hau da, tokian tokiko irrati batean baldin bagaude edo telebista batean baldin bagaude eta irrati horrek erabaki badu euskara batuaren ordez tokian tokiko hizkera erabiltzea, hori egin behar dugu, jakina, eta kasu horretan hiztegia izan behar da, hain zuzen, herri horretan edo eskualde horretan erabiltzen dena. Besterik ezin dugu egin, aholkuak horietxek dira eta orain praktikara eraman, jakina.